Beno, ekuazioekin jarraituz, lehenengo mailako ekuazioak ebazteko prozedura ikusiko dugu tutorial honetan, bai? Metodotxo bat lehenengo mailako ekuazioak ebazteko. Gogoratu, ekuazioaren mailak markatzen digula agertzen zaigun monomioaren mailarik altuenak. Kasu honetan, lehenengo mailakoak izango dira. Lehenengo mailako ekuazio errazak ebazteko prozedura. Demagun, hor dakagun ekuazio hau ematen digutela. Bai? Hemen ikusten dugu nauze. Orduan, hainbat pauso jarraitu beharko ditugu era ordenatuan, hankasartzerik ez egiteko eta ekuazio hori era egokian ebazteko. Ekuazioaren soluzioa badakigu izango dela x-en balioa ateratzea. Orduan, lehenengo, ekuazioak parentesirik edukiz gero, ekuazioa eragingo dugu parentesiak kendu arte. Kasu honetan, hemen ikusten dugun parentesi hau, minus lau x, ken bi honek parentesi barruko guztiari biderkatzen dionez, biderketa egin beharko dut kontuz ikurrarekin minus bi, bider bi x eta minus bi, bider minus bi. Orduan, geratuko litzaidake minus lau x neukana, eta orain minus bi bider bi x, minus lau x, eta minus bi bider minus bi, plus lau. Berdintzaren bigarren atalean, berdin, sortzi hori baneukan, eta orain, minus ikur bat daukat, hemen minus ikur bat parentesia baino lehen, beraz, parentesi barruko guztiari ikurraldatu beharko diot. 6, geratuko litzaidake minus 6, eta ken bi x. Hori lehenengo pausoa, parentesia kendu. Ondoren, x duten monomioak ekuazioaren atal batera pasatuko ditugu ikurra aldatuz. Eta x ez dutenak beste aldera. Beraz, nik erabaki dut lehenengo atalera pasatzea x dutenak. Lehenengo atalean x dutenak hemen daude minus lau x, ken lau x, hortxe geratzen dira, eta ez daukat gehiago. Baina beste aldetik minus bi x hau pasatu behar dut. Eta pasatzeko beste aldera, esaten dugu, kentzen baldin badago beste aldera, gehitzen pasatzen dela, beraz, gehi bi x. Bai? Eta beste atalean utziko ditut x-ik ez daukaten elementuak berdin orduan, eta atal honetan neukan sortzi, ken 6, hortxe geratzen dira, eta ez lehenengo ataleko lau hau, gehitzen dagoena beste atalera kentzen pasatuko litzateke. Horrela ja, dauzkat, lehenengo atalean x daukaten monomioak, eta bigarren atalean x-ik ez daukatenak. Hirugarren pausoa, antzekoak diren monomioak batuko ditugu. Kasu honetan, lehenengo atalean guztiak x dutenez, batu ditzazket. Minus lau x, ken lau x, minus hortzi x, gehi bi x, minus 6x. Eta bestaldean, sortzi, ken 6, bi, ken lau, minus bi. Ja, monomio antzekoak batu ditut ezkerreko monomioak, minus 6x, eta bigarren atalean, minus bi. Laugarren pausoa. X-ari biderkatzen dion zenbakia beste aldera pasatuko dugu zatitzen x askatzeko. Kasu honetan, x-i zer dago biderkatzen minus 6. Minus 6 hori beste aldera pasatu beharko dut, biderkatzen dagoen hemen, beste aldera zatitzen. Pasatuko litzateke, beraz geratuko litzateke minus 2, zegoela alde horretan, zati minus 6. Eta, azkenengo pausoa, emaitza simplifikatu badaiteke, simplifikatuko dugu. Kasu honetan, emaitza hau simplifikatu daiteke, bai. Goian eta behan, zati bi eginda, geratuko litzaidake bat zati hiru. Eta minus zati minus plus denez, positiboan utziko dut. Hauxe litzateke, lehenengo mailako ekuazio simpleak edo errazak ebazteko prozedura. Bale, gertatu daiteke, lehenengo mailako ekuazioetan emaitza bereziak ateratzea. Bi emaitza berezi, ikusiko ditugu. Gertatu daiteke soluziorik ez edukitzea ekuazioak, edo infinito soluzio edukitzea, alegia, edozein balore balio izatea x-i eman diezaiokegula, edozein balore eta ekuazioa betetzen da. Orduan, goazen ikustera soluziorik ez edukitzeko adibidez. Demagun, ematen digutela ekuazio hau. Orduan, askatzeko, x-ak lehenengo atalera pasatuko ditut, 3x, daukat hemen, beste 3x hau gehitzen dagoenez beste aldera kentzen pasatuko litzateke, eta zenbakiak eskubi aldera. Beraz, hemen neukan bost, eta minus 2 hau beste aldera gehitzen. Hau, askatuz, 3x, ken 3x, 0x. Berdin, bost gehi bi, zazpi. 0 bider x, edozein zenbaki, bider 0 zenba da. 0. Orduan, eskerreko atalean geratuko zait 0 berdin zazpi. 0 berdin zazpi. Hau ez da logikoa. Hau, gertatzen bada, nire ekuazioak ez dauka soluziorik. Bai? Emaitza ilogiko bat lortu dugulako. Honek zer esan ditu ez daukala soluziorik, ez dagoela x-ek ezin duela inolako baliorik hartu,
berdintza hau bete dadin, bai? Ez dagoela baliorik, xak izan dezakeen balorerik, berdintza hau, hemen planteatu dugun berdintza hau betetzeko, bale? Orduan, emaitza inkoherente bat lortzen dugunean, horrek esan du, nire ekuazioak ez daukala soluziorik. Goazen ikustera bigarren adibide bat. Demagun, hemen daukagun ekuazio hau ematen digutela. Bale, askatuz, xak eskerraldera pasatuz, eta zenbakiak beste aldera, lortzen dudan balorea da 0 bider x berdin 0. Edo zenbaki bider 0, 0 denez, 0 bider x 0 da. 0 berdin 0. Hau egia da, baina ez dut lortu xen balorerik. Bai? Honek esan nahi du 0 berdin 0 emaitza lortzen dugunean? Infinito soluzio dauzkala nire ekuazioak. Alegia, xen edozein balorerako betetzen dela ekuazioa. Frogatu dezakezue, adibidez, x berdin bat, frogatuko dugu berse gertatzen den lehenengo atalean. Bi bider bat, bi keniru, minus bat. Lehenengo atalean minus bat lortu dut. Xean bat ordezkatuz. No ikustera bigarren atalean ere minus bat ematen didan. Bi bider minus bat, minus bi. Bider bat. Bi bider bat, bi. Bi ken bi, 0. 0 ken bat, minus bat. Ere, bai, betetzen da, bai. Orduan, honek esan nahi du? Edozein balore, probatu ezakezu xen beste balore bat, eta beti beteko da ekuazio, bale? Orduan, infinito soluzio ditu ekuazio honek. Bai, holako emaitza bat lortzen badugu, infinito soluzio. Eta emaitza inkoherente bat lortzen badugu, ez dauka soluziorik. Bale, orain, lehen ikusi dugu ekuazio arrazak askatzeko metodoa, bai? Lehenengo mailako ekuazioak orain izendatzaileekin nola askatzen diren ikusiko dugu. Kasu honetan, hemen, gertatzen den gauza berezia ekuazio honetan da, izendatzaile batzuk ditugula. Orduan, lehen gerituen 5 urratsak ere erabiliko ditugu, baina bat gehitu beharko dugu izendatzaileak kendu ahal izateko. Bai, orduan, lehen gerituen 5 urrats hauetan, hau kuadro honetan dagoena gehitu beharko diogu. Orduan, nola hasiko ginateke? Lehenengo urratsa, lehen bezala, ekuazioak parentesirik edukiz gero, ekuazioa eragingo dugu parentesiak kendu arte. Kasu honetan, parentesirik ez dugu. Bale, bigarren urratsa. Izendatzailerik balego, kasu honetan bai badaude izendatzaileak, izendatzaile komunera laburtu ostean izendatzaileak kenduko ditugu. Orduan, lehenengo gauza, ekuazioaren bi ataletan izendatzaile berdina jarri beharko dugu. Orduan, 6, 3 eta 4 MKT topatu beharko dugu. 6, 3 eta 4 MKT 12 da. Orduan, 12 jarrita ekuazioaren bi ataletan geratuko litzaidake. Lehenengo batu gai honetan. 12 jartzen badut, 12 zati 6, bider 5x, 10x. Bigarren atalean daukat minus bat. Behan, 12 jartzen badiot, 12 zati hemen bekoa bat dela, 12 zati bat, 12 bider bat, 12. Urrengoa, berdin, x zati 3. 12 jartzen badut, 12 zati 3, lau bider x, lau x. 12 zati, urrengoa, 12 zati 4, 3 bider 3, bederatzi. Eta orain ja, daukadanez atalau eta bigarren atala izendatzaile berdinakin kendu ditxasket zuzenean. Geratuko litzateke goikoa bakarrik. Vale? Goian geneukan 10x, ken 12, berdin, 4x, ken bederatzi. Hauxe. Eta orain, lehen bezala pauso berdina eman beharko ditugu. X duten monomioak ekuazioaren atal batera pasako ditugu, ikurraldatuz, eta x ez dutenak bestaldera. Hemen xak ekarri ditut lehenengo atalera, eta x ez dutenak bigarren atalera. Antzekoak diren monomioak batuko ditugu. 10x ken 4x, 6x, eta minus bederatzi gehi 12, 3, batu ditugu. X-ari biderkatzen dion zenbakia, kasu honetan 6 hau, bestaldera zatitzen pasatuko dugu. Vale? Eta azkenengo pausua 6garrena, simplifikatu daiteke, simplifikatu kasu honetan, goian eta behan zati 3 eginda, hauze da emaitza. Beno, hau ikusita, lehen mailako ekuazioak ebazten ikasi dugu.